Hirurak hamar gutxi, errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling, Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guzti eta ongi etorri Troplaren 574. Podcastera, asko dira bai dagoeneko bildu ditugunak gaurkoan eta martxoan 13 izanik gau partera, larun batean, takizuen moduan, klasiko handia, lehen monumentu izango dugu, Milan Sanremo monumentoa, horren bestez gaurkoan, esan bezala, errepaso egingo dio Kinila horri. Eta nirekin dut noski, Kinilari errepaso emateko, Eneko Garate, gabon Eneko. Bai, Gabon. Bueno, 288 kilometro, hoi bezala hori izango ditugu, Txipresa, Pollo, azken kilometroetan, eta aipatuko du aurrerago ere, baina ez, Pogacar izarraren hemen izango da, Estrade Bianchiko eragustaldea eman ondoren, Van der Poelen beragerpena izango da ziklokrosaren ondoren, ibilbidean nik uste aldaketa handirik gabe ez, orokorrean, eta badirudi sprinter taldeak ere gogoz edo izan ditezkela, aukerak izan ditzaketela aukera izan ditzakela ustean izango dira, ikusi dugu, badaudela ez, sprinter interesgarri batzuk izango dira, beraz, horren bestez, eta guraldia ez dut erreparatu gehiagi, baina horrez, betiko Milan Sanremo izaten den zalantza hori sprintera garaituko ote duten, sprinteren bat izan ote den garailea ala bestelako txilindulariren bat. Bai, eta, bueno, hor aldatu daiteke zerbait eguraldiaren arabera, edo izan dira urteak hor, elurrak tokatu zaiela hor, Milanetik kostara hor biltzen, gaur uste dut ikusten nuela hor sare sozialetan ere hor, nonbait mendier hori dela errepidera, edo igual aldatu dezaketela zerbait, baina azkenean, lasterketa badakigu zer den, eta segurazki urteko, lasterketarik zirraragarrienetakoa, behintzat azkenengo ordu bete hori, ez da, Txipresa, Pollo igoera, eta betiko zalantza hori, ez da, ia norbaitek purtuko duen esprina, eta nor izango den, ez da, edo, esprint txiki, normalki ez da esprina handia, baina ja esprinterrak eutxiko dioten erritmoari. Begiran Emilian, bitartereneko seguraldi edo ze aurrikuspen dagoen, badirudi seguraldi honen izango dela, eguzkitzua, Milan, Sanremo inguru horretan bintzat, eta, 16 bat gradu gehienez, 9 kaso goizaldera, baina, ez dirudi inolako eguraldi kaskarri izango denik, hori da, ez? Okerazpana izan, eneko aipatzegoan hartan, ez txingora eta bar, momentu den etzen ginen lasterketa neutralizatu eta mugitu egin zituztela, eta ez, alako zerbait etzen izan, ez dugu gogoan Milan Sanremo zen, edo beste lasterketan bat, baina. Bai, hori duela gutxi, baina, duela 80 urte ere izan dira lurra gaitik, komeriak pasa izan zituzten Milan Sanremoak, den garaian da, eta gertaliteke, baina, esan bezala normalki eguraldi ona, eta normalki, hori, emozioa kontzentratuta azken kilometro hietan. Hori da, izan ere 128 kilometroan, hor dugu paso del Turtxinokoa, eta bukaeran ez pilatzen dira 236 kilometrotik aurrera, Mele, Txerbo, eta Berta, eta aipatu ditudan, bi muino garrantzitsu edo erabaki garri horiek ez, 276 izango ditzaketekena Txipresarena, lehen saiakera izan diteken puntua, zalantzatik gabe, eta horrengoa, Pollo, ez, horrek, mugatik 6 kilometra aurkitzen den igoera hori, eta jeitsiera, gogoan izango dugu, ez, mojoretxek ira ez zuen hartan, nola jeitsi zen ez daneko? Bai, ikusgarria, eta usten ere zerbait egin nahiko du ziur, nonbait bada bestea baino hobea jeitsieran da, eta esan nahi ez duela igotzean joko, itxarongo du jeitsiera horretara, eta ikusiko dugu gaiden aurretik erasoei usteko. 10 eta laurden, hori da
lasterketari ekingo dioten ordua, eta 10 orden, beraz, gurekin prestatzeko epe muga hori ez, gogoratu, esan da bezala larun batean izango dela martxoaren 16an, eta gurekin prestatzerako orduan eneko, aipatu behar ez, 13 txirrindulari aukeratu behar ditugula, lau multzotan banatuta, eta ze jatorra garen, hori bezala tropelakoak, lehen multzen 3 bakarrik jarri ditugula, eta bat aukeratu behar da, eta nola ez, hasien aipatuako bi izen horiek ez, Pogačar eta Van der Poel, eta 3. bat, eta zalantzarik gabe, zer esan eman dezakeen 3. hori, Mats Pedersen ez, Lidl Trekeko txirrindularia, oraingoz be batez, baina aipatu ditudan lehen bi izar horiek ez, Pogačar, zan bezala estraden erakustaldia emanda, Van der Poel, aurten ziklokrosen erakustaldia eman ondoren lehen aldiz errepidean, hori ere aizkiz, nahiko ez, aukerak eta esan genezake, estua izan daitekela ez, logikoa dirudi Pedersen batengan hainbeste konfiantza izatea, baina Pogačar eta Van der Poel naiz eta txirrindulari desberdinek izan, zirrara sortzen duten ez, belaunaldi berri ontako txirrindularia dira, eta gai ikusten dute bintzat tropelakoek, bata ezin besteak aurtengo Milan-San Remo eramateko, seguratu, iazkoan, Van der Poel eraman zuen. Bai, eta, nik egia da Mats Pedersen beste maila batean ikusten duala, eta batipat Paris-Niza ondoren, denboraldia oso ondo hasi zuen, baina Paris-Niza hor ibili da irabazi ezinik, eta ez dakit ezote duen goia jo orduan, denboraldi hasieran zegoen bezala, igual Paris-Niza aurretik, esango nuke besteen pare egon zitekela, beste ezaugarri batzuek izan arren, baina Paris-Nizan, zalantza horrekin geratu naiz ezote duen goia jo orduan, Pogačar eta Van der Poel geratzen zaizkigu, eta ez da errezaz, biek ere helburu bezala dute, ezaugarri nahiko ezberdinak dituzte, eta ikusi beharko da, ea UAEk lortzen duen lasterketa gogortzea, zen ikuste gako hor dagoela. Lasterketa asko gogortzen badute, Pogačarrek aukera bat izan dezake. Kostako saio horrelako mendate batean ies egitea, baina aukera izan dezake gogortzen bada. Baina lasterketa ez badoa oso gogorra eta txipresa aspira iristen badira denak nahiko fresko eta txipresa ondoren ere tropela handi bat pasatzen bada, hor Van der Poelen aukerak biderkatu egiten dira, halako mendate laburrean eta ez oso entean, Van der Poelen esplosibidadea ikaragarria da, ezta? Eta lehen lasterketa da, egia da horrek zalantza asko sortzen dituela, baina badakigu Matiuk, helburu bezala jartzen dituen lasterketa horietan, lortzen duela maila oso honean iristea, eta nik konfiantza dut oso gogor entrenatzen ibili dela, eta ondo iritsiko dela. Gainera, iruditzen zait ez dela beste klasiko batzuk bezain exigentea fizikoki. Oso luzea da, hori egia da, eta azken orduetea oso intensoa, baina segurazki lasterketa osoko datuak begiratuz gero, ez dauka zerikusirik Rube batekin edo Flandriarekin. Horregaitik, naiz da ehunean ez egon Van der Poelek aukera handiak eduki ditzake irabazteko. Horre aipatzen nuana ez, eneko UAEkea ze talde, badakigu ez, berez zazpikoa zen izango den, Pogačar ez gain, Kobi Hirsi, Magnulti, parez izan lider izan dena, eta azken ez da, laugarren edo bosgarren amaitu duen estatu batuarra, hori izango da, lan kontuetan, esan genezake, Novak, Ulisi berare eta Tim Wellens, alegia, irutzen zaiteneko aldatetik, UAEren gogortasun hori izan daitekela giltzarri, ez da dienken ere egin zutelako, eta esango nuke talde ikusita badutela potentzial hori, eta aldiz, eta nolabait ados izan da ez, Van der Poeli begira bintzat, egia da, baina eta tropeltxo bat iristen bada ere, Van der Poel gizon oso azkarra dela, beti aipatzen dugu, Girmairekin izan zuen lehia ura, giro hartan eta ondoren Girmaik, txampain botilako kortxoaren ondorioz lasterketa utzi garen izan zela, baina
baina zelako gaitasuna duen esprintean ere, ba, bueno, aurre hartzeko, ez? Beraz, orokorrean polibalentasun hori kontuan izan da, ba, badirudi Van der Poel izango litzatekeela ba, interesgarriagoa puntu batean, baina esan duguna ez, lehen azterrek da, eta aldiz Pogačarrek, ba, bueno, erakutsi duen nola ekin dioen denboraldiari, eta talde indartsu da, ez dakit, zerbaitek, olako informazioaren batek alde batera ala bestera erabaki hartzera eramaten gaituen. Bai, bueno, zaila da, ze gainera biak beraien taldeetan lider gorenak dira, argi dago, beste Zalantzarik aukerarik gabe gabeko, doa ez? zela. Hori da. Igual, Wellen utziko dute igual UAEn polliorako, eta egun txarra badauka Pogačarrek edo erorketa bat edo dena delakoa, Wellen izan daiteke haien gizon azken igoeran, bueno, izan daiteke, baina normalki nik esango nuke Wellens kenduta gainontzekoak txipresa horretik mugitu behar dira eta lasterketa gogortu beharko dute. Orduan, Pogačar badakigu ondo iristen dela, Van der Poel ez dakigu, hor egon daiteke pixkat Balantza zalantza kaso bakarra, Pogačar ezta? alde, ez? Puntu bat, baina bueno. Aurten ikusitako gaitik, ze badakigu oso ondo dagoela, eta kriston erakustaldi eman zuen Estrade Bianchen. Orduan, ziurtasun hori dugu Pogačarren, aurtengo forma horretaz, ezta? Van der Poel, pixkat inkognita da, eta bere historikora jota esaten dugu, normalki ondo iristen dela helburuetara, eta, halako geldialdiak egitera ohituta dago, ziklokrosa, errepidea, mountain bike, eta badaki ondo iristen, naiz da ezeuki aurretik lasterketak eginak. Beraz, Pogačar ala Van der Poel, pentsatze eneko Van der Poel hartuko gelaik ezala? Nik bai, baina bihotzarekin. Zer nahi dut... Hori ez berdintasuna dago momentuan ez eneko, akaso... Bai, buruarekin igual Pogačar hartu beharko nuke, baina bihotzarekin Van der Poel. Hautagai multza, hurrengo multza eneko bi aukeratu berritugu, bertan dugu Gana ez, zer esan eman duen txiluretako bat Milan Sarremotan, Jermai aipatu dugu, Hirschi esan dugu ez, Pogačar laguntzera joango den txilura izan ditekena, Kung, arazo personalen gatik edo lehatu gabe izan da denbora desien, eta badirudi lehen lasterketa izango dela Suitzarrak, Laportu, hemen, Bismako taldeburu bezala segurazki abiatuko dena larun bat honetan, Mohoric, lehen epatu dugu ez, beste, irabazi izan duen txilundari, eta, barein taldearen lider izango dena, Philipsen, segurazki aipatu duenatik, Van der Poelen kide izani, osaiatuko da, ea sprintean iristen den tropeltxoaren bat hori izaten, baina badirudi, zailtasun puntua izan dezakela, eta ondoren, Pitcock, beste, txilundarietako bat, gogoratu iaz Estrada irabazizuela, aurtengoa berandu edo ies egin zion Pogačarrek ies egin ziolako, eta ez du mailalik onenara eman terreno, baina, izan daiteke beste Ineoseko txilundari horitako bat, Ganarekin batera ez, lian sartu daitekena. Nik den esan duena gaitik, Hirschi eta Philipsen bera deskartatuko nituzke, naiz da Philipsen etzaitiritzen lanean jarriko duten. Edukiko dute gordeta, lasterketa motel badoa edo talde handi bat iristen bada ia han sartu daitekeen, baina nik talde honetan ez nituzke hartuko. Girmaierez, ez da duela bi urteko Girmaierat, 2 urte zen. Orain bintzat, ez? Ez da ikusi bintzat. Orduan zalantza asko dauzkat, eta berdin esango nuke Filippo Ganaz ere. Filippo Gana ere, zerbaiten faltan ikusten, hor ikusi genuen ez da eneko terrenoko erlojupekoan, nola Ayuso gainditzu gaitzen izan, ez? 10 kilometrotako erlojupekoan. Ez da esanguratsua, baina, ez, pistatxoa da, ez? Eta nik Ineosen Pitcock hartuko nuke aukeratzekotan. Iruditzen zait, Van der Poel, Pogačar, hauek baino puntutxo bat berago dagoela, ez dauka hauen indarra
Poion gora, baina Mohoritzen estrategia berdinan ikuste jokatu nahiko duela, hau da, eutxi alden moduan, eta badakigu, jeitxieretan, nolako zorakeriak egiten dituen, eta Pitcock Mohoritz bezala gai da arrisku oso handiak hartzeko jetxiera horretan, orduan, nik Pitcock esan aukerekin ikusten dut, horregaitik, lehen esan dut, ez da inexigentea ere Milano Sanremo bat, eta egunean ez dago, igual ez, baina lasterketa honetan zer esan eman dezake. Aipaturiko Mohoritz, zer esanik ez, eta gero, aipatu nahiko nuke Christophe Laporte. Azkenean, ez zait ateratzen taldearen izena, Jumbo esaten. Bisma. Lisa Bike. Bisma. Da ez da Lisa Bike. Baina Lisa errezago esaten da. Neska izena bezala, orduan horrela esango dugu. Bisma Lisa Bike. Eta, esan dakoa, nik ikusten dut pixkat talde horretako buru bezala. Eta daukan abiadura puntarekin, eta azken, talde saldatu zenetik, aldapatxoetan ere, aldapa laburretan, klasikoetan, ematen ari den maila ikaragarriarekin, nik hautagaien talde honetan Laporte hartuko nuke, bai edo bai. Zalantza handiagoa daukat, Mohoric, Pitcock, bioien artean, baina Laporte zalantzari gabe. Guztiz ados. Ibarre multzuan lau aukeratu bertugu, beste autoren multzua izen ezagutzera eman duguna. Bertan dugu ala, Filip, badakizuen bezala horten, ez da ebilela, ia zer ez genuen gehiago ikusi, Julian Alaphilippe multzunetan dugu. Asgreen, Betiol, izan daitekena ez, Education Firsteko talde buru bezala, Caruso, pentsatzen dugu, lehen aipatu Mohoric laguntzen izango dela, Cosnefroa, horten Decathlon taldea, baita ere aldatu du ez, Decathlon taldea badirudi Cosnefroa zerbait egiten ari dela. Euan dugu, gogoen izango duzu ez, nola ben igo zuen pollo arazorik gabe eta horrezan zen pare. Koik, izango genuke Bisma Lisa Bikeko, Philipsenen dakera ez, espaldima da Laporte aurrera joaten, eta sprintera izten Koik bere aukera izan dezake. Kwiatkowski, Matthews, McNulty izan bezala lehen segurazki lanera, Milan, lideleko beste ez, Pedersenekin batera, aipatzen guana ez, igual ez dagoela Pedersen honenean, igual ikusi dugu Milan etapak irabazten Tirrenon, Paules, Education Firsteko beste izen horitako bat, Skujins, Van Hils, ondo hasi zuena, baina gero gutxi ikusi duguna, eta ze mailatan iristen den, Willens aipatu dugu, Ruiz izango litzateke gizon azkarra, Bareñoko gizon azkarra, eta single esko fizekoa. Eta oso talde zaila aukerak eta egiteko. Piskat lehen esan deuna gaitik, badirudi Tim Wellens bat, edo McNulty deskartatu beharko genituzkela. Ni McNulty deskartatuko nuke, iruditzen zait, oso ondo ikusiarren Tirrenon, hasieran erdialdean lanera. Wellens, gorde dezakete, eta, ez dakit, baina printzipioz nik ez nituzke UAEkoak hartuko. Ineosekoa ere Kwiatkowski irabazlea hemen izan zen. Lasterketa honena, baina nik uste aurten lanerako dagoela. Eta gero, kontutan hartzekoak forma oso honean iristen direnak, Betiol, gaur bertan lasterketa Torino Milan lasterketa irabazi duena, Jonathan Milan, aipatu ezuna, eta Van Gils, ez da? Van Gils, ez dakit nola oskatzen den. Izugarrizko sasoi puntuan ikusten ari gara, eta nik uste horretik hiru hauek merezi dutela aipamena. Jonathan Milani dagokionez, zalantza hundiena da daukaten ekipazoa. Klaro, Pedersen aipatu deu.
Jonathan Milan, talde honetan bertan dagoen Thomas Collins, izugarrizko maila ematen nahi dela, baina eske gero beste Moska asko ez hartu dago, dute, gizon azkar xamarra ez? Stuyven, beste irabazle bat Milano Sanremokoa, eta okerez bat nago, iaz ere top 10ean, edo zen urrutibili, orduan, nor da liderra? Hori da zalantza handiena talde honen inguruan. Jonathan Milan da liderra, Stuyven da liderra, Pedersen da liderra, lasterketa doan arabera, egia esan, ez daukate erla izen bat, baina gai dira 3-4 sartzeko lehenengo 10-15 talde horretan polioen egin daitekena, orduan, nik uste segurazki talderik indartsuena izan daitekela, eta gutxienez azken kilometro horietan ez bada bat bakarri joaten, zer esan handi eman dezake, beraiek hartzen duten estrategiak, bai esprina nahi badute Milanentzat, demagun nahi dutela Milanekin esprina jokatu, eduki ditzakete azken kilometrotan 2-3 lanerako, edo alderantziz, eduki dezakete Eskuginsen aukera edo Stuyvenena jokatzea, Stuyvenek irabazizunean bezala azken kilometroan erasoa joz, eta bernork eramaten ditun Milan edo Pedersen sprintera. Beste taldek ere 2 aldiz pentsatuko dute Milan edo Pedersen doazen talde txotik tiratzeko orduan. Orduan, niretzat, segurazki, talderik potentena. Eta gero, beste izen bat, nik uste ondo egingo duena, Alfred Wright. Ez daki zerbaitek esaten dit Bahrein aurten ondo da bilela, eta izan daitekela lasterketa honetarako Bahreinen gizona. Nimen horrekoren eneko, ez dakite, irutzen zait, nahiko garri izango nituzkela, eta bakatu gehiago, baina zorazki lau izan baino gehiago izango ditut. Betilo bat irutzen zait hartu beharreko izango dela, Wellens bat eren uste hartuko nukela, naiz eta Pogačarentzat lan egin. Van Gils ez nuke hartuko, aizkiz dago. Delie zegoen baita aizkiz, baina azkenean badiru ez dela izango, beraz hori jagintza zute kontutan hartzeko. Eta baitzen zela esan dugunagatik Milan hartu beharko litzatekela, eta zalantza asko ditut Ewanekin, Caleb Ewanekin. Zalantza asko ditut. Ze ikusita ze talde da eraman, eta nik uste orokorrean nahiko txukunda bilela jaiko aurten, ez dakit, zalantza sortzen dizkit. Hor izango nuke, garri duan amintzatala Filipe bat ez, Asgreen bat ez dut ikusten, Caruso bat ere ez, nahiz da egin dizaken top 15 bat, eta, puntutxo eman. Euen esan du eta Matthews dago, endeko, Jake Matthews da Euen eramago ditu. Hori esatera nindoan, Nick Matthews aukera gehiagorekin ikusten dut. Baina gai zaiteke, Euen baita osartzeko, joa. Bai, baina urte bat edo bitan bakarrik lortu du horre ustea, eta nik uste, ez dakit ez zaizkion bere urtonenak pasak Caleb Ewani, eta nik Jacobko lider bezala Matthews ikusten dut. Ordan nik Matthews igualenago, eta gero Olaf Koy, Olaf Koy aizkiarekin ikusten dut, momentu honetan segurazki gizon azkarna da, baina ez dakit pasako duen polli, orduan ziurtasun gehiago ematen dit, Matthews batek, edo lehen aipatu dugun Kwiatkowski barkatu, Koiren taldekide Laport berak, askoz konfiantza gehiago ematen diate, sprint txiki hori gertatzen bada, han egongo direla, ezta? Eta Olaf Koy ez dakit bidean ez ote den geratuko, baita ere kontutan hartuta Pogačar dagoela. Orduan, nik uste horrek asko gogortuko duela lasterketa, eta gogortu nahi dutenez, nik uste zeharka kaltetuenak izan daitezkela Caleb Ewan bat, Olaf Koy,
Philipsen, nolabait, Sprinteri puro puruenak, ez? horiek Mhm. hori da. Nik uste horiek iritsi daitezkela nekatuenak edo txispari gabe, baldin eta UAEk estrategia hori aurrera eramaten badu. Edo Jonathan Milan bera ere, zalantza asko ditutze, igual Pedersen batek edo gehiago aguantatu ezake alako erritmo gogor bat, Jonathan Milan ez dakit gai izango litzateken, lasterketa oso gogorra badoa sprint horretara iristeko. Mhm. Naiz eta izan sprinta, esan bezala, hirugarren posturako edo laugarrenerako, baina beti izten da taldetxo bat hor sprintean eta lasterketa gogor badoa, naiz da ez izan garaipenerako ez dakit, taldetxo horretan iristeko gai izango lirateken, Caleb Ewan edo Olaf Koy. Mhm. Bueno, eta amaitzeko, azken multzoan, eta eneko men azken multzonetan, epatu da eneko bat, ez? Steven, ez? Azken multzonetan dago, lideleko enegarren txirundulari garaipenaren lehen izaile txirundularia. Hortaz gain, Trentin, goratu hain Tudorren dagoela, eta bueno, horrela kutsi ez, betxa ez dugu gogoan gizona azkarra, eta Tudorreko sprintaria zuen, baina Trentin egez, nola bideratu zuen espinura lehen garaipena emanez taldeari. Goratu kantzelara zuen zen duen taldea dela, eta gainontzen, bueno, hemen aizkiz bintza da ipatzearen ditugula Demar, nik ez nuken hartuko, ja aurratzen dizuet, bestalde du Krag Andersen, Soren Krag Andersen, ez dakit, aspaldian ez dugu honen enpare ikusi, eta gainontzeko biak Steven da Trentin aipatu ditut. Esan aldi berean, euskaldunak ez, ze euskaldun izan daiteken larun batean lehan, badirudi oraingoz dugun informazioen arabera, Barrenetxea, Jon Barrenetxea Movistar taldearekin, nahiz eta baiztatu gabe dagoen, bez daitekeela, beraz bat bakarra izanik, kontu da izan, ez dugula ez lehen euskaldunen punturik banatuko, eta hori ordela ez. Gainontzean eneko, ez dakit, nahi baduk aurratu gizkat izenen batzuk, buruan dizkatenak, Jesus, pasaintzaidak, menaitoan begiratzen, chessball bat dago, baina ez diritzen honen pare ibili daitekenik, tximola ere hemen dago, Movistarren hautagai izan daitekena, zalantza batzuekin, baina hor dago, Kristof dugu baita ere. Kristof, hori da, bigarren egin zuena aurrekoan, esan genezake, kokatu on bat izateatik ez? Eta Steven bezala, badakina Milano Sanremo irabaztea zein den. Ez dago bere honenean, baina unoexeko lider bezala doa, eta, saiatuko da horre aurrean egoten. Soren Krag Andersen ere bai, ikusi deuna aurte liuan ezain beste, eta baita ere dagoen taldean dago, ez da, Van der Poolen taldean. Baina oso lasterketa onak ikusi dizkiogu Milano Sanremon, eta gero Tudorrekoa ere beste sprinterra Meirhofer. Nik uste Trentin izango dela liderra, baina Tudor oso ondo ikusten ari gara, eta oso ondo lanean batipat Meirhoferrentzat. Orduan, nik aipatuko nuke. Eta gero, beste izen batzuko pixkat random edo, arriskatuagoak aipatzekotan, Ineosek badirudi Jonathan Narvaez jarriko duela. Bai. Polita, ni uste hartzeko maukoa dela. Oso txindura interesgarria edo Israelen, ez dakit zein izango den bere aukera, baina baditu pare bat txirrindulari, ikusi ditugunak horrelako lasterketetan bereziki ondo, eta Neylands adibidez, aurten berriro, ze pizkate joan da hori, galduta basela ibilida, baina oso ondo ikusten ari gara, eta nigo goratzen den Milano Sanremon hor Pogion behin erasoa jotzen duela iruzpala urte. Orduan, badaude horrelako ziklista batzuk, edo Astanako Lutsenko. Nik pentsatzen nahiko flojo ez. Ni Astanako Eskaroni izango niake, ez? Mendiaren lehian izan zena Paris izan, eta
Kasik, esango nuke, astanako txildorik honetako bat, ez? Denboraldi hasiera honetan. Bai, formari dagokionez bai, baina bueno, badaki Lutsenko horrelako agerpenak egiten ezerezetik, ezta? Eta gero Jeikon, nik pentsatzen dela lanerako, nahiz da oso ondo ikusi deun, plap. Baina, bueno, nik uste Matthews badago, Matthewsentzat gizona izan daitekela, ezta? Orduan, daude izugarrizko izen interesgarriak, Neylands esan du lehen eta beste izena Israeleko astu zait. Corbin Strong. Agian hori izan daiteke Israelen gizona. Eta, bueno, ez dago erreza, jende hon asko, esan ditugun bezala besteak taldea, baina irabazle hoi pila bat, bat baino gehiago, eta sasoi puntu oso honean iristen diren ziklistak. Denver, eneko ez da, aipatu dudan bezala, ez? Neko... Bueno, bai. Zergaitik ez. Bueno, ez dugula goien ikusi. Arrazia hori. Ja, baina, bueno, arkeako liderra da, eta, inon ikusi ez deuna, nik ez dut ikusten Flandesen edo Paris-Roubaix, baina Milan-San Remo zergaitik ez. Bueno, lehen 200 kilometrotan ondo joan da, ez dakit. Ezkenean ordu betean erabakitzen den lasterketa da, eta ordu bete hon eukizkero, bueno, nik ez nuke deskartatuko, Eta azken galderan partetik aneko, Boraren talde buruzien da, Van Poppel, ze ala balitz, mutzonetan dugu. Edo Mateo Sobrero. Galdera ona gaztuta nuen, Van Poppel nik ez dut ikusten pollo pasatzen. Beretan diot, Sobrero aldiz oso ondo ikusten ari gara, baina ez daukat oso argi. Repasatuko dut orain talde horretakoa, baina... Irakurrik ezkera, Aleoti, Dens, Gamper, Haller, Van Poppel da Sobrero, oraingoz, eman dituzten izenago ditugun izenak ikusi dugu benetan azken horiek diren, ala ez, baina horretik diot, ez? Izan ditekela, ez? Borak ez duela lider garbirik eta ez dela iruditzen gaizki edo hain gaizki da bilen taldeagia da, bueno, ez, azkenean Blasov zatu dela podiumean París-Nizan, Roglic gatik gehiago espero genuen eta ez dugula ikusi, baina egin dituzte gauzak eta ez dakit. Akaso, ez... Bai, baina ni Van Poppel baino lehenago igual Sobrero hartuko nuke. Maila honean ikusi deu eta argi dago talde horrekin irabasteko helburu ez dutela izango eta top 10 horretarako edo puestito horretarako Sobrero kankak eduki ditzake Van Poppel oso ondo ikusi deula, baina gainera bideratzaile lanetan ikusi deu. Oso ondo, orduan kosta egiten zaite ikustea polli ondoren. Bueno, honen bestez dementxo dutzuko du eneko Kilian eta Milan-San Remo, ez? Klasizizima horren Kilianaren errepasoa. Horatu larun batean izango dela epen muga, guztiko 10 eta laurdenetarako gure Kilian prestan berko ditugula, sorteriko gonen apa dizuegu, eta ez ahaztu, bolta ere hasiko dela aurreko astean, eta okerazpanago boltan ere Pogačar bera izango da. Beraz, bueno, ea gai garen podcasten bat edo grabatzeko, eta espalde gara gai, sorteriko gonen apa dizuegu, eta goratu, uda berria inguratzen ari den honetan, uda berriko klasikoak ere laizte gainean izango ditugula. Beraz, sorteriko gonena, eta horren arte. Van Aert is the one struggling. Pogačar's trying to respond, and Mathieu van der Poel is handing one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garrailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin, 20 zergauraino.